Zer rol daude ziberbullying kasu batean? Lehenengo, bi ziberbullying mota bereiztu behar dira. Eremu pribatuan gertatzen dena. Alde batetik erasotzailea dago eta bestetik biktima. Tartean ez dago inor. Eskutuan gertatzen da. Eta eremu publikoan gertatzen dena. Ikaskide askoak dakite ziberbullying kasu baten berri eta hiedako bakoitzak modu batean jokatzen du egoeraren aurrean. Ziberbullying kasu batean ikusleen papera oso importantea da. Ze laguntzaile bihur daitezke. Normalki eremu publikoan erasotzailea indartzen ez bada, bere graziei eta arrokeriei barre egiten ez basaie eta kasurik egiten ez basaie, erasoaten daiteke.